Bigarren finalerdian lau pilotari hauek izango ditugu, hemen txeduzue Izar Nagusia, Iñaki Osa, Goikoetxea. Eta behira, zer nolako jendetza dagoen, orain arteko betekadarik gaundiena, Ricardo. Bai, Xavier, niretako fundan aspaldiztan ikusiotenik betekadarik gaundiena, bai. Eta hor da, hainbeste txapel irabazitako Zumaiar Izar handia, beste bat nahi du. Neguko txapelketaren lehenbiziko edizio honetako txapela irabazi nahi du Zumaiarrak. Bizkaiko ordezkari bakarra finalerdi honetan. Berriatu erra. Berosaba Felixegaz. Aimar Aldazabal. Beste baten hartu eban eta oin. Goiko gaz nahi deu hemen, Marki Eitxi. Winter Seriesak nahi deuz. Atzalari moduen. Aimar Aldazabal. Aurrelari aritutakoa da, gero atzeko kuadroetara pasatu zen eta oso lan ona egiten ari da. Eta beren beharra izango dute. Bizkor paseko dau. Esteko beste Bikote honi martxarik. aurre egiteko. Kopera dator. Jan Olaran, sustraiak basena forroan ditu, baina bera pauekoa da. Alan edo Olan. Eta gaur dena ematera etorri da. Botik, Jan Olaran! Eta lapurtarra da, aetzekoa. Eta beste bat, falta jakunez arratzeko finalerdi hau. Aetzeko atzelarize, leku guztizetan agertzen da kantxan. Bere bikote eta lagun Olaran egaz. Winter Seriesak nahi deuz. Gernik ekonkizten nahi dago iparraldetik, zuekaz, Nikola Etxeto! Hauxe beraz gaurko laukotea. Txalo bero balau pelotaritzari, gora Gernike, zutunik, fila Gernizetie! Txalo zaparrada handia. Aztelera da, gora Gernike, gora! Beira. Lunes Gernike! Zutik dagoeneko lanean asterako. Beno, aurrelariak elkarren antzik batere gabeak dira, gorputzez ere bai, doainez, jokoz ere bai, baina biak aurrelari bikainak. Hemos venido con nada que perder. Eta Aimar Dabillo txapelketa ligilako maila hona mandeula eta guain semifinaletan, gogo askokin. Hemos jugado un juego muy serio, muy francés, de revés. Borrokatzaileak dira ez, tanto guztietan ehuneko ehuna baino gehiago emateuenak, eta tanto batiteko asko egin berda ez. Intentamos de cubrir mucha cancha y no dejar ni un espacio. Jugamos contra Goiko y Aimar, están a tope y el partido va a ser muy larga. Buruakin konfiantzazko dakat, atzelaiakin oso gustora nabil. Segurtasun handia da garatzea. Beak bere lana oso ondo ditugu, nire joko egiten duzten dit. Oso ondo konpontzen gara kantxa barruan. Hasi galdu lanetik bitiatu gatu ze behin aurka. Zin dezu azeleradoria soltatu ez, topera joan berdezu. Pero quizás si hay gente motivado de Po, vamos a organizar un autobús más y apoyar para la semifinal. Eta atzelariak berriz. Aimar Aldazabal alde batetik, Bizkaitarra partida honetan, Bizkaitarren ordezkari bakarra berriatu erra da. Eta bestetik Nikolas Etxeto aeztarra lapurtarra. Badu zerran jun, Gerniko frontora eta 1500 lagun zuri ikusten
egotien. Es increíble ver el frontón, 200 metros de personas que están esperando para entrar al frontón, el ambiente, el ánimo del público, un lunes. Eta gentien olatuen sartute dau, tente pintzen danien, da hori tensioi ikusten danien, guretzako... Es por eso que me gusta venir en este frontón, es que la gente que está en este frontón es particular. Y es un grande honor de hacer este torneo. Oin dauen gaztiei esan bituzun nora jonbi dago. Aukeri badauke, Gernikeko frontora jun da 1500 lauen aurrien jolasteko, hori ilusioa handixe da, eta ojala holan segitzen badago. Hay que dar un nuevo movimiento al Jaialai y es lo que está pasando. La gente viene, hay ambiente y todo está perfecto en este torneo. Azkeneliko urtitako kanpenato importantien igual izango da mediáticamente, eta danon nahi irabazi. Nosotros tenemos que trabajar para dar el mejor de nosotros, hacer espectáculo para que la gente viene y crear este nuevo movimiento para la generación futura. Pareja ni pestot oso ekilibrio danak, eta ontxe geratzen gazen lauron artien nik uste dut favoritok da. Iñakikin asko entrenagot, asko jolastu kontra bebai, baina Doña espaldizien da pare bat kanpenato alkarrekin jolastu guz, ensaio asko indoguz, da pareja ekilibrau itzen dugula. Cuando jugamos bien, no estoy contento de perder, pero es otra forma de perder, no como el primer partido. Lo más importante es volver al partido siguiente concentrado y determinado. Y no sé por qué a 2-2 del último set, yo me digo, pues hay que jugar y ya, lo hago y entro. ¡Es al Xavi! ¡Venga! Es que cuando el delantero pasa a la izquierda, yo tiro y no puede pasar. Entonces tienes un montón de emoción, un montón de estrés, pero lo haces, lo tiro y entra. Entonces es que hay que quitar toda esta presión un poquito. Lehenengo partiduko gorra geuken, banakixen aneixen kontra sufritzi tokoko jatela, atzeko zuluen, da, pestot bastante partidu txukune jolaztu nagoela. Eta bigarren nien, lehenengo zeta irabazti izan gure objetiboe, ja holan klasifikatu egon gineelako, eta hori lortu gendun, da pozik. Vamos a jugar contra Goiko y Aimar, pareja muy difícil. Goiko que está en grande forma y Aimar que no hace fallas. Olaran da etxeton kontra, pareja izenez eta jokoz, pareja hundixe, bizi guztixetara alkarrekin jolazten. Munduko kampioi bizendako ediez, horraz gana estatu dut ez. Somos amigos en la cancha y afuera, nos entendemos muy bien y hablamos siempre y reímos siempre en la cancha. Es que siempre reímos porque creo que hay que disfrutar también y hay que estar concentrado, pero no ponerse demasiada presión. Oso pareja fizikue, peloteo asko endiko guz, eurek peloteo jolazten dabe, asko sartzen dabe, fizikamente oso ondo dauz. Eta ni badakit niri atakeuko oztiela, eurek Goikori pelotik entzen ale eginduko diez. Badakit Iñakira asko lagunduko oztela, bajatu miko dago amarrera edo niaz peloteon batera egiteko, eta gero aukeri daukeni maitxu miko dago. Me encuentro bien en este momento, es que me entreno mucho, he trabajado técnicamente mucho. Estoy vivo, ágil y tengo un buen revés y una buena vista. Orman ondo, preparaute, datorrena ibegire preparaute eta gogo askoaz. Nik pestot Iñaki ondo dagoela, aurrek urtita baino bote ikuste dut, eta Iñakik eskumi fresko baduke, Arek mutilek privilegioa da, dauke fiziko bat, edoze deporterako, hemen deporterako dauken enbergaduriaz da dauken inderraz, gaina Gernikako lako fronto luze baten, beretzako aproposa ez dakit zesan zikor, ez dakit izango zuten. Ojala, hemen erditxik gora banau da konzentraute ez. Ezken baten motivazio bat da, eta goizetik atxe horrek egunek izaten di, ni neski pesatozte, zen bastatzu, egun bi aurretik ni nervioso gotenaz. Konzentretan, pentsetan, zen bioten, zelan jun, metodo batzuk egiten, neure habituazio horrek egiten, neure konzentrazio mantenitzeko. Podemos ganar, tenemos el equipo pero hay otras parejas que pueden ganar. Creo que todo el mundo está un poquito 50-50. Podemos pasar afuera o jugar bien. Vamos a ganar, puta madre. No podemos perder ahora. Es la primera vez que estoy en semifinal.
Hace 10 años que juego. El año antes también. Pero, ¿no? Ez daukagu aukera hau alferri galtzerik esan du horrazkenean Nikolas Etxetok. Baina denek baliatu nahi dute eta denentzat ez talekurik. Datorren igande eguerdiko final handian izan ere. Bikote bat. Lehengo astelenetik ja sailkatuta dago finalerako. Erkiagak eta Zabalak irabazi egin zuten. Beren finalerdia Beaskoetxea eta Aldazabalen aurka. Eta gaur irabazten duen bikoteak egingo die aurre haiei Domekan. Eta gaur, Ricardo, orain arte bean errenditu dituzte zaleak, gaur bea bete eta goian ere jendea. Bai, goian be bastante gente dau, Eta fijatzen bazean, lehenengo kuadruan eta dana beteta dau, Gaur ikaragarri, zelako emozio emoten daben, holan frontoi ikusti. Eta zenbat gazte. Gazte asko, ume asko, eta batez be, neusizien hartin be, gente gazte asko. Eta hori da seinale ona, eta horrek erun biozku modalitate hau rekuperatzea, gente gaztiek ikarri bizku, ostabe lehengo izakera. Ordoaz ba, lau pilotariak. Kantxa erdira. Gernikako pilota eskolako mutiko batek ditu saskian. 6 pilotak. Berak jaurti du gainera. Txapa irera eta estreinako sakea. Jan Olaran. Haueko aurrelariaren zak. Honek nik usteot estrategisa klaru karriko da bela. Xavier, batez be goiko ebitau eta Aimarri kargau joku dana, Hor izango da euren estrategisa hori izango da uste honik. Eta goikok piloteoan bere posizio dezente atzeratu beharko du, jokoan sartzeko, eta ez dira lan berriek goikorentzat. Oitute da horreta. Detaile bat altzaudet, beroketan, pelotak ziose gehitxua da bizela gaur izaleike, jundan astita meño, bai. Ez dakit, humedade punto hori gehitxua, eta usteote gehitxua da bizela. Ikusiko dugu, gero, jokatzeko pelotak, ia zer rendimiento moten daben. Eta astera doa partida. Jan Olaranek 10 eta 4 bote egitearekin hasi da norgehiagoka. Lehen da biziko sakea luze eta ezin hobeki gurutzatutakoa. Zaituzula, Aimar. Gartu hor. Ongi berri etuarra. Korri, Iñaki, korri! Venga! Haupa! Oso indartu. Etxeto. Bai hori, Goiko ere. Ordu aukera Goikok. Eta azte jantoa jokatu duen Zumaiak. Lehen da bizi. Errebotea sekulakoa izan da. Eta gero ongi joan dira eta bien tartera ezagotzutena, Xavier. Frantesa gatada be pelota. Normali motela atateko zea, baina betxu zelan da bilen, Nik uste gaur gehitxua ebiliko dile pelotak. Gaur, jende gehiago dago, temperatura ere altuagoa da, beste egunetan baino. Bai, eta kanpoan euria pizkat. Eta kanpoan giro ezea, eta aipatu digute ezertasun arrisku soren bat izan ote daitekeen, eta azkenean horiek gauza horiek guztiek eragin egiten diote materialari. Attends, on entend tout. Pour une fois. Saskiei, pilotei, denei eragiten diete eta ikusiko dugu badagoenarekin nola moldatzen diren batzuk eta besteak. Hau ez. Banan. Zezatek emat. Aztertzen ari da.
Hor toke garra dugu, batek edar, dio... Hau ez. Igor hori, ez da? Zein, hauxe? Aurre. Bai, venga, Txike. Ze esatek Aimar galdetu dio Goikok. Venga, hori zak, Iñaki, Bien artean aukeratu dute. Gustuko pilota, beno oraindik ere hor diardu Goikok. Mira, beina, Lano, vale. Ba, pelota berdinak egin, Xabier. Ba, aizue. Ibili eginda. Eta beste bost pilotak probatzen aritu eta gero. Urdinarekin segitze erabaki dute. Jokez eta irteeraz eta horixe gustatu zaie gehien eta atera du Goiko. Ixoke, Torri. Kanpora. Venga, Hoizan, Ezker Ormaio eta zuzenean kanpora joan zaio aetzeko atzelariari. Bi eta huts. Goiko. Serio Nikolas. Hor barkamena eskatu dio. Venga. Gianni. Ongi gurutzatua. Zeuk. Goikok berak sartu nahi izan du, ez zuen pilota erraza. Ez, dizendako zantxarra, Goi, Iñakindeko berandako eskerparetin ondo ipinitxe, eta Aimarri betxarto geratu gabon, Urdinek ere pilota berbera. Arkatu, Iñaki. Sartu egin da Goiko. Atzera ongi, etzeto. Aire! Venga! Ixoke. Pillo! Aimar, errebesez. Oso ondore, oso ondo. Pillo, Eraman etxetok. Goiko. Venga, toma hor! Aire, eukezu! Zeuk. Aire, Unfalaster. Sartu behar izan du. Atzelari bizkaitarrak. Neuri aire! Eta ies egin dio, bina! Inderra hondi barik, baina ondo ipiniteko pelota ezen da etxeton partetik, Hortxe uzu, eskuinez. Ezker Orban ongi sartua bai. Ez da indarrez ahalez kolpez hausten duen bikotea, baina oso pilotariak dira biak, sartzaile handiak, eta gero Olaranek errematerako trebezia ere badu. Beno, Venga, ondo, Aimar. lehen dabiziko tantoa izan da, egindakoa, handik aurrerakoak galduak izan dira, batzuk dezente behartuak, baina, eta aurretik dira Urdinak, 3 eta 2. Sartu, Aimar. Venga, ontxe. Aimar. Atzelariak elkarra utzi nahirik. Zeuk. Turre, Tori. Erreboterako utzi behar. Aire. Olaran, atzera. Ondo. Eta hor erreboteko zuloan, pilotaka oso nahi izan da. Erreboteko zuloan sartu beharra ikusi du Aimarrek, baina Baina pelotean gainin onda. peldurrez ere bai. Urtengo ban apur bat, pelota horrek, baina ja pelotean gainin onda eta Hortxe uzu. sartzeko bi esan bai. 4 eta 2. Ona zakia. Zaitu zulua. Sartu, Aimar. Ondo. Erki sartu du. Sartu, Aimar, pega. Zazpitik atzera. Sartu. Ondo, Ondo. Aimar. Baina zen. Baina gero gora joan zaio. Pilota zaila sartu du bizkaitarrak. Baina gero ematera joan da eta gehiegi harrotu du. 5 eta 2.
Ondo geratu harik eukido pelota. Ikusiak gorra apurtxo bat, Olaran. Aire. Erki. Atzera! Venga, hortxe aurrera, venga. Zaitu zulua. Aire, Aimar. Etxeteko rebote ingurura, Amairutik, eutxi. Aimarrek. Etxeto. Ongi, Nikola. Errebotea, Goiko Etxeak. Torri. Sasoia. Indarra. Paso. Errebotea orain luze. Olaran entzat, ona. Atzera Aimarra. Bakarrik. Hortxe dago Venga, Aimar. Aimar, oso ondo. Ezintek aiztotu zaio, baina. Ondo Alta pasau. pixkate. Aire, Aimar. Eskuinez. Amairutik, eutxi. Olaran. Ezin dut. Sartu esan dio Iñakik. Eta Erki ikusi eta entzun dugu dena, sekuentzia oso osorik. Ikusi dugu pilota gaizto zijoala, saskitik irten zaion bezain lasterro hartu gara, gaizto doa. Iñakik esan dio, sartu! Eta Aimarrek, ezin dut! Ja, holan zen da, bai. Bai, eske geratu ingo zan seguramente pelota hori, behien ondo jotako pelota izen da, eta... Gora joan zaio! Nikola Etxetori. 3-6. Pardon, excusez-moi. Barkatu, venga. Oso ondo. Pasa noche, venga. Excusez-moi, Jean. Venga, tanto. Lehenengo zetien, Xavier, Venga. frantzesen partetik, ez dut uste remate asko ikusiko dunik, Hauxe, venga. Klaru, torri di horrek atzera, eta atzera. Aimarren bila doa. Bai. Eta ez da arterik gabea, Ez. Olaran, errematean oso trebea da. Baina, hor motz geratu zaio nahiko egin du. Jo, oso zaila eraman du. Inderrazko bida, Bai. Tori. Atzera, Haupa, Iñaki. Barru. Vale, tiro. Aire, hor dugu. Goiko. Hortzitik eskuinez, atzera. Bezako zuta. Torri. Txobe. Aimar. Eontxe. Unpagoran eutxi. Tiro. Eta eskuinkada ederra. Eskuinkada ederra izan da. Oso pizti irten zaio eta gurutzatu egin du. 4-6. Ederra pilotak da. Ondo torrikoako Aimarri, lehen galdu itxu pelota bi edo iru segizan, pelota errezak izen ez dinepe bai, baina eskumiakin tanto hau itxi eta lehen beste bat egin dau, moral pizkat hartzeko ondo torrikoako. Konfiantza, hain arrezkoa. Edozein kiroletan ere. Ongi gurutzatua. Eontxe. Torre. Aire, txok. Eta Goiko gau ere ezker orman izan du. Eta Etxetori ere eman behar zaio meritua, han sartu izanarena. Azpi eta lau eta tentsio ondiko partida ikusten ari gara. Distira ondikoa ez, galdutakoa gehienak. Baina oso behartuta galdutakoa hori ere. Olaran. Barruan, ozta. Zaitu zulua. Atzera Etxeto. Venga, daga, eman. Bixok. Atzera Etxeto. Aire. Zaila zen hori. Venga, toma horre. Eta
Erreboteko zuloan jarri du gainera pilota. Goiko etxez. Baina ben esker paretin zelan nahi pini hotzen, etxetok, Eta pilota asko jartzen ari dan. Bai. Joako gora joako pilota bat, eta klaro, apur bat altura emonezkero, igual arrisku ostabe juteko, eta ipintxera junda, eta oso ondo ipinitxu, Bost eta zazpi. Iñaki. Indarrean. Torre, txok! Libre hor! Erki Aimar. Harri! Torre, txok! Venga! Hapa, Iñaki! Haide! Zaitu hor! Atzera, Zarto, Iman! Polaranek. Pasa! Haide! Herriz ere bai, ez du deuskiakin nahi aitzineko Hortxo, venga! Beharra. Hartu! Goiko! Ai! Hor, bere posizioa pixka bat aurreratu egin nahi izan du Olaranek eta atzelariari, aurkariari bizkarra erakustera pasatu. Baina, hor duzu aurreko hori, eta ez aldako ian izan, Ricardo? Ez dakipa. Niri zuzenien... Zuzenien baleko iruditu zait. Baleko, bai, nori baita, baina oina horrek usita... Errepikapenean geratu nahi zalantzan. Partida berdintzeko aukera, gorriek. Xike! Hartu! Papa! Eskumaz Iñaki. Haide! Zino! Zarte, Mar! Ongi Aimar. Harri! Etxeto. Zartu! Pasau! Xe! Haide! No. Zetilota sartu duen. Ixot! Haide! Hartu! Hapa, Iñaki! Goiko. Ormabiko! Rapatu eta txokora Olaranek! Ondo Aimar! Erreboterako utzi behar, errebesez barrura. Ordu Aimarrek. Amarretik eskumaz. Aurrean bote egin arazi, Pumpagoran bikain. Iñaki. Erkizan. Orain arteko tantorik onena jokatzen ari dira. Bai, eta mobidu gainera, eta atakatzen, Ja, jadarra rebotie. Rebotea. Eutsi, etxeto. Iñaki. Zortzitik errebese. Harri! Harri ondo! Atoko horra doa, oita 6 pilotaka da. Venga, hause, hause! Pini! Pini! Venga, Iñaki! Oso luza errebotea, 6 terditik. Aurrean botea egin arazi eta tanto. Eman dion abiaduran egon da, sekretio. Pasa bien. Tantuek ze dimensio hartzen daben, goiti bera jokatzen hasten dinien pelotaritxek. Batez be aurrelari bisek, Beste gauze bat da, publiko zelan berotzen dan segizen, Eta gainera, honaz, material honaz, Iñaki nik uste goitzi bera, erdireta bai, baina oin bota modun pikatzea, aprobetxan bidau, bat, ormabixo bota daule lehenguek, zabaldu erain apurtxo bat, aurrelari xai, eta aprobetxan bidau oso pelota hona duke. Eta daño asko hilek hor. Hor iritsi egin da Olaran, irristere egin du, azkenengo urratxean. Eta sareak ez dio ezer askoz gehiagorik egiteko aukerarik eman. Erki etxeto. Harri! Haupa! Ongi Nikola. Venga! Erra! Zabalera ikuskarria! Iñaki Goikoetxearen errebote hau. Ikuskarria benetan. Batetik
handia behar du, eta bestetik ze doitasun izan du. Nola neurtu, begira, zuzenean Zabalera, erabat engainatu du Olaran, barrunatz zijoan, eta ikaragarria izan da Goikoetxearen tanto hau. Ikusgarria benetan. Aurreko tantu nona espentsatzen, laster botako dago bat, zabaldu eretxeko pizkat, ez? Aurrela izai zabaldu eretxeko, honek daño ere ingotze, ze urrengo rebotitan barrure, daño apurtxoa zabaldute gombiko dau, Olaranek eta hueko goiz eukiko dau. Izarra handi baten errematea ikusi dugu, eta zaleen gana heltzeko aparteko doaina zeukan beste euskal kirolari handi baten ganagoaz. Olaz Foruriak, Marino Lejarreta du ondoan. Bai, Xavier, hasiera batean zestapuntak eta txirrindularitzak ez daukate ez zer ikusi handirik, baina Marino antza zalea da eta onaino etorri da. Marino, Gabon. Hola, Gabon. Zerk ekarri zaitu Gernikara? Aukera bat ikusteko, nik ez dut zestapuntako partido askorik ikusi nire bizitza guztizen, baina, lagun batzuk ezauzte etortzeko eta gustora etortzen naiz, eta, nozbeinkabe, igual, telebistan dekusi de, baina, honeta bizitzen, partido gutxi ikusikoaz. Zer iruditu zaizu orain arte zuzenean ikusi duzu nau? Ambiente oso ona, partidu emotiboa dago, hasiera pizkat flojo xamarra ematizen dau niretzako, nik ez dut asko lertzen, baina honek azkenengo tantu oso politiak izen dire. Marino, esaten dute Euskal Herrian txirrindularitzarekiko zaleek beste pasio bat dutela, zestapuntare ez atzean geratzen, ez da? Hau geure kirola da eta normala da holako pasio hoti, eta, postenaz. Eskerrik asko, Marino, gurekin izatea, remondo pasa. Ez erraio, agur. Marino Lejarreta hundia. Aimar! Barrurantz egin dio pilota horre pixka bat etxetori, baina ongi eutxi dio. Aimar! Olaran. Gora! Antonetan moztutako pilota bat izan du. Erabat uko egitea ere... Gauza bada, taktika hori izatea, Aimar behartzea, eta bai, Aimarri, gehien bat Aimarri lana jarri behar diogu, eta hemen beste bikoteko Izarra goiko da, eta aldela ies egin diezaiogun, pasa dezagun, baina norbere doainei, errematerako doainei erabatuko egitea ere. Aprobetxo, hartutxu, hiru lau pelota horrien, eta ez dago, mentale horrekin etorri dalako, atzera jokatzeko, eta orduan gero duda sartzeakoz. Kaso honetan remate hau sakerreztuen dudakin indau. Bederatzi eta zazpi eta bateko partziala, azken bostak, segidan eginak, haze pilota sartu duen Aimarre. Bai, eta Aimar gero eta hobeto, Lehengutan galdutxo pelota bido iru, baina oin oso ondo gogatzen, Tori! Venga, gora! Errebes ez orain. Zabalerako bide hartu du pilota, gatzera berriz ere. Luzegi. Onda Iñaki! Sino! Olaran, moztu! Haupa! Eutxikoiko. Bixok! Pini, Etxo! Erreboteko zulotik berriatu arra. Asko, Zartu! Erki. Etxeto. Bederatzi terdi gatzera, Zabalerantz dator pilota hori. Sino! Pini, Zartu! Tori! Venga, Iñaki! Zazpitik. Erra. Errebotazua. Zortzitik orain. Olaran hori ere ona. Pini, Corre, ahí va, ondo, venga. Aimar. Pini. Zilua. Urte. Zartu. Zabaleratu, nahita. Eta tantoa berak. Bikaina Aimar. Hasieran Nikolo antxean urduri xamar ikusi dugu. Behar bada partida honetako presioak eta tensioak apur bat gaine harturik.
baina orain oso ongi jokatzen ari da, pilota zailak sartzen, eta azkenengo honetan intentzio osoz jotakoa izan da Zabalera, 10-7 eta tanto hiladekin doaz. Eta orain zer, aldatu egin beharko dute pilota. Bai, apurtu. Pelota darra hauen ba. Tokez eta dana, bizitzasunez eta dana. Hortxe guzue. Larrua erabate arrotuta, ebakita, eta beste pilota bat, atera beharko dute gorriek. Hortxe guzue. Epaileak erakutsirik. Marreta zazpi. 152 pilotaka da. Goiko etxeak eta etxetok 40 bana. Aimarreko 36, Olaranek gutxien 34. Beraien multzoetan ez ziren ongi abiatu. Olaran eta etxeto beraienean lehen da biziko partida oso kaskarra jokatzen zuten. Oso kaskarra. Harrituta geratu ginen. Espero genuenera urbildu ere ez ziren egin eta sekulako pasara hartu zuten. Bigarrena irabazi egin zuten ordea. Barandika eta Erkiagaren kontra eta Goikok eta Aimarrek berriz lehen partida oso ona jokatu zuten. Eta bigarrenera joko bakarra irabazi beharrarekin iritsi ziren, hori lortu zuten eta gero behar bada erlaxazio puntu bat ere bai. Dana junta bakuen, eure relajau eta bestiek Imanolek eta aurreko partido txarra inde eta bintzete orea salbatu nahi, ez? Hori da. Ez zuten partidarik irabazi gabe aldegin nahi Arbek eta Lopezek eta lortu zuten. Biak joan dira. Atzera Olaranek, ez din Iñaki pasa. Iñaki Olaran bai, baina gora aldegin dio! Ezker Orman goian. Hau motela da, Xavier, beste pelota baino. Aurreko pelota baino. Motela da, bai. Oraingoz bederen nabarmena da aldea. Etxeto. Moztu nahi bazu. Eta zer pilota sartu. Arriberria izan da. Osongi moztua izan baita. Bai. Atzera Olaranek. Eskerpa eta kutute eta dana. Bika imenetan. Tanto ederra jokatzen ari dira Etxetok atzera. Aimar. Erki. Ondo, bai. Eskumaz. Ez tarra. Eta ongi jarri. Ondo, Aimar. Bai, jarri alegia, baina bikain erantzun dio berriatu errak. Tanto ederra doa. Olaran. Moztu. Ongi Goiko. Goiko etxea. Bederatzitik, erreboteatu, Goiko. Zuzenean Zabalera, eskura eman dio Olarani, ez du engainatu oraingoan. Eutsi Aimarrek. Erkia ze pilotak sartzen ari diren. Olaran bila. 26 pilotaka da. Aimar. Errebesez, ongi. Una hori, Zer esan dio? Nekatu itxuk eta, venga. Zortzitik. Beste bat! Apaiake! Olaran pumpa laster. Atzera berriz ere, Aimar. Tanto gogorra oso. Buska! Amabos pilotaka da.
Asko balio dut Antonek. Erreboteatu Olaranek, Goiko. Sartu egin behar Etxetok, zaila sartu du. Eta pasa. Goiko pasa gainera. Olaran. Atzera. Aimar. Ikaragarri gogorra doa. Ia 3 minutuko tantoa eta azkenean berriatu erragaldutakoa. Hortxe duzue makurtuta Aimar. Nekea gerasanik eta armailetan ere ikuskizuna. Haze tantoa jokatu duten oso gogorra izan da, ikaragarri gogorra. Ia 3 minutuko iraupena, 41 pilotaka da jo dituzte. Eta orotara 200erako bakarra falta. Olaranen sakea izango da 200garrena. Partida gogorra doa. Lehenengo tantuek izan ezin besti gero asko gogortu da partidu, Luze, bikain oraindik pasarik ez da izan. Ez, bat ere. Eutxi Etxeto. Partida berdintzeko aukera dute urdinek. Venga, eutxio. Aire hor. Venga, eutxi, latzai. Bai. Bisok. Aimar, ongi. Vas-y, encore. C'est fini, Neymar, pega, hortik bai. A toi. Start Neymar, venga. Ergi Aimar. Aire bai. Olaranek sartu nahi zuen, baina ezin izan du. Aire zeu. Erki. Eutxi. Bikain Etxeto. Baina gora! Ez zirudien edo ez zaitiru ditu. Ez baina... Saskitik irten zaionean gora joango zenik baina... Ikusteako pelota honi arrisku hori, Pizka bat, momentu batuan eskapada eta tantutan behozorra naiz, pelote hauen, 3 pelota aurri mejauziak, Ondinoik ez dakit, ez dau seguru pelota hau. Hori gaitxik ez daue lagaten errebotera be. Alegia, oraindik pilota berri xamar dago, oraindik ere larrua berri dago, irriste egiten du hormetan, eta tanto batzuk beharko ditu oraindik ere naturaltzeko. Hori da. Eta konturatuko zineten hor Bizkar gorenean badutela koskortxo bat pilotariek, hori hain justu ere mikrofonoena da. Mikro eta guzti jokatzen ari dira lau pilotariak eta zer nolako jantzia ematen dion honek ikuskizunari. Elkarren arteko komunikazioa benetan da gustagarria. Bai, ze hori parte importanti da. Zelan berba, eurek zelan komuniketan dira askotan, publikotik ez da entzuten eta oso importanti izaten da komunikazio hori. Nola berbaitzen da, nola dirigitzen dien. Gure audioteknikarien eta laguntzaileen lan bikainari esker zoragarri heltzen zaigu hori. Eta, pilotaren hotsa ere, hobeto zuten dugu, askoz hobeto heltzen zaigu, eta gero batak besteari zer esaten dion, elkarri ematen dizkioten animoak, tantoa jokatzen ari diren bitartean ere. Benga, nekatu dituk eta sartu ezin diat. Amaika eta 9, eta zerbaiteatik, ari da inbeste jende hurbiltzen batetik eta bestetik Iker Bizente Otsagabiatik etorri zen. Ia 3 orduko bidea dago. Bai, eta gaur nik eta dute batzui, Betelutik etorri diez, 4 edo 5 bai etorri di, Betelutik. Eta Zarauztik beste kuadrilla bat, eta jende asko leku askotatik etorritakoa. Hemen Iñaki pasa egitera joan da, botea nahi bezala ez dio eragin, eta albotik jo behar izan du, eta aukerakoa ez ustear gatik, pasa egitera joan da.
Urrengoa, ongi gurutzatua. Eta motz geratu zaio. Ez duen labor espero izan. Atzelari Lapurtarrak 12 eta 9 eta lehen 41 pilotakako tantua jokatu dute, orain berriz sakez erabakitakoa izan da, arketa honek balio berbera dute. Bardin. Ez da gire, Xabier, azkenin pilota kamisa bin dabe, ala bardinakin segidu dabe? Nik uste berbera ekin. Berberakin, ez da? Atzera Etxeto. Ongi Eimar. Ondo. Hartu esan dio Iñakik eta ederki eutsi dio. Eutzior, venga. Venga, Aimar. Oso ondo. Aimar gozo ongi jarritako pilota eta errebesez punpagoran ezin saskian errenditu Nikolas Etxeto saskimuturra jo eta kanpora. 13 eta 9 eta tanto garrantzitsuak izan dira hauek. Ondo sartzen da hor pelota Nikolasek, baina. Eta pilota aldatu gino mendu goiko. Bai. Está bicho qué? Torre. Aire, Elchi. Buah. Erra pelota kada. Iñaki gerreboteko zulotik eutsi. Hartu, venga ordaka. Erra, ondo. Txapaineko erra izan da, baina sartu Jan Olaranek. Sartu. Venga, hor, pasau el bas. Ona, bai. Aurrera más, venga. Bakarrik aiza. Bakarrik ari aizeta. Bakarrik ez diardu, baina lan asko egiten bai. Pilotakari gehien herriatu harrak jo du orain arte. Ies egin behar izan du Horretxeto, Golaranek barrura errebotea ongi. Aimar. Airean avanzan, Zino. Venga. Sartu, Aimar, sartu. Venga, hor pasa, erreta zabeketa. Eskumaz. Erreta zeudeketa. Hormabikoa saietxetik. Arrapatu eta moztu goiko. Ontolaran! Temperaturak gora egindu Gernikan. Sartu, Aimar. Hartu hori ere berriatu errak. Erra pelotaka da. Olaran. Bien tartera eta ezin aurretik lan asko eginda zegoen eta ongi Olaran hor aurkariak hainbeste nekarazitakoan zuloak ere handiagoak dira eta hori aprobetxatu egin behar du. Bai. Eta oin bez segurure indau, Ez da hormabixe botateko oso ondo gero, baina segurure, barrure, asko arrez gauarik eta... Baina errematatu eintzat. Bai, hori da. Ez que enbida bena da. Betxun? Ezin dau denpora guztixen atzera botaten egon. Bere aukerak baliatu inbitxu. 10 eta 13. Pelota oso txarra sartutxu, kortadie zabaletik jotzena goikok, pelota txarra esen da. Bi ere izan ditu, txapagainan moztuak, eta biak ere ongi moztua, gainera. Aranko, Baina asko sartzen dago Olaranek, kortada asko sartzen dago, esker paretin hor oso ondo sartzen dago Olaranek. Kortada asko hanka ona daukez, da erretza ailetan da, eta ondo gatzen dago pelota. Berriz ere zinean Etxeto, arro eutxi. Aire, Zino! Aitxe zilua! Venga, Aimar! Eutzi latzai! Ezker Orman sartu du Olaranek urruti xamarretik erreboteatu behar, biladoa goiko ordu aukera. Zokora Doktores. Bila joatea gasko balio zuen punpagoran erki konfiantza hondiz. Sartu du saskian Hormabikoa jotzearekin
edo Zabalera zuzenean jotzearekin, behintzat Zabalean jokaldi egitearekin mehatxu, era bat engainatu eta barruan erki bukatutakoa. 14-10. Hor sartu dau, aide bezala, beti Iñaki hor dominio dau, bote korrido, akabo. Eta horrek ere asko lagundu dio buruz buru nagusi izaten. Hori da. Sartu ema. Sartu hor, venga, utzi. Hauxe bakarrik. Zaitu hor, venga. Ixok. Ondo. Dara plaz. Utzi, Mar. Venga, utzi. Erki. Eutxi, Eimarrek. Olaran. Ondo, Aimar. Zaila zuen. Bai. Atzera etxeto. Rebote konturotik. Ikein berriatu barra. Ara! Nikolas Etxeto deno guztekabean harrapatu nahi izan gaitu. Hor, errebesez, bebetik sartu du pilota, baina gero pixka bat alboragotik ormabikoa jotzen saiatu da Ricardo. Irten balitzaio bai dotorea, baina... Bai, hori da, horrek bakitzu no surtetzen daben ondo, Xavier. Normalin, zeure joku normala etxe zeu esenien, remati normala etxe zeu esenien da, holan hori engainautea atrapau ondo ingoan seguramente, baina gaur ze pasatzen da, depora guztizien dago atzera jolasten, oso remate gitxi ditzen, eta, claro, nizen da benin, improvisau nizen da benin, ba... Pentsatuta ekarri dugunaren kontrako zerbait egitera noa. Hori da, Xavier, bai. Hemen txeuzue, Jan Olaran bere prestatzailearekin izketan, Nikolas Etxeto ere bai, aldakeletarako korridorea duzue hori eta taktikoki nonbait gauzak berraztertu nahi dituzte. Eta animo batzuk entzun, arnasa pixka bat berritu. Bigarren joko erabakigarriari heldu aurretik urdinentzat erabakigarria izango da. Galtzen baldin badute, finali gabe geratuko dira. Aurrela Olatz. Lehen Marino Lejarreta izan duguren beste kirol batera egingo dugu salto, gurekin dugu hemen, Endika Barrenetxea, Endika Gabon. Gabon bai. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Komentatzen dizun lehen, asko ez dakienarentzat, kanpotik ikusita zesta eta remonte antzekoak, baina barrutik ez daukate zer ikusirik. Zala da, ez komentatu deun bezala, biek aman komunean dakau zestakin jokatzen degula, baina jokuan eta batez ere teknika oso ezberdinak dira. Behaiek 160 errebesez jokatzen dute eta guk 100 bata edo bila asko jota, ez? Orduan, bueno, oso interesgarria ikusteko. Izugarrizko girua dago armaietan, hori ere gozada bada eta privilegio bat, eta gustora gauarekin. Zesta ere gustuko orduan? Bai, oso gustoko. Gaina, lehenko urtean goikokin erremontarin aukera eukinun ondo ezagutzeko, eta, ja gaur norbait ezaguna barro eukitzean ere ezberdin bizitzen da partida. Erremontaria aipatu behar duzu eta galdetu egin behar dizut, hasi gara horren zuten xurrumurroak, erremontari itzulikote den horretan ari zara Endika. Bai, alaxea igea, ja lanian hasi gea, gauzak eta prepatzen, eta gaina aste honetan bertan hasten dira erremontarin sartu alizateko prebiak, pelotarienak. Ostegun larun bat eta ostegunean jokatuko dute, eta laizzer ezagutuko ditugu, aste pare batean zeintzuk diren bikoteak, hasi que gogotxu eta entrenatzen bertarako. Joan den urteko esperientzia errepikatzeko gogoarekin. Bai, gutzako oso esperientzi positiboa izan duzan, erremontea etxera eraman genuen, Euskal Herriko etxeetara. Jendeak lehengo aldiz ja ikusteko aukera daka zestapunta eta erremontean arteko ezberdintasuna zein dan, erremontistak eta zestapuntistak askotan entzun izan dugu, aber guk zerta jokatze deun, eta nik uste ja Euskal Herria ikasten nahi dela aspektu horretan eta hori oso garrantzitsua da. Oso ondo, eskerrik asko Endika, laster ikusiko gara, ondo izan. Eskerrik asko zuei ere. Endika Barrenetxea, erremontista bikaina eta zestazalea ere bai. Normalean, espezialitate bat
asko gustatzen zaionari gainerakoak ere gustagarri gertatzen zaizkio, Ricardo. Bai, nire kasuen bitzet, modalitate dana ditut gustoko, oso, Erremontien galarretaz askotan jo naiz eta oso gustoko izen dut. Eta eskue, badakizu bai, aldoten guztiz dakuten naiz Eibarrea edo aldoten lekure. Eta palabet, deportibon, ikaragarri gustatzen, asko. Eta nik uste dut, pelota ikusten dabenak eta bizi dabenak modalitate danei pelotarisek bintzet topeta dutze, ez? Bere ala, ez? Eta nik uste dut gentiepe bai. Eta gero beste hainbat espezialitate ere baditugu, zorionez esate baterako, Donibane Garazin gaur Frantziako binakako txapelketako partidak izan dira, B mailan Ekizi Arrustak eta Iñar Rugartek 40, David Barnetxek eta Antion Amuletek 26, eta A mailan Matio Ospitalek eta Simon Lambertek irabazi dute, aixe gainera, Alexis Intxauspe eta Luis Sánchezen aurka, haze pasara eman dieten. 40 eta 17. Henri Osafren gaztea berri emaile. Eskerrik asko, Henri. Bigarren jokoa. Abian da. Haide, sartu! Zinde! Oso ondo! Atzera Imarrek. Zeu! Haiba! Ute, horra, libre! Jaitxia Imarrek. Eskaba zabaleratu tarrapatu du eta hausartu eginda. Eta ongi ikusten dut Berriatuarra, Oso partida ona jokatzen. Oso ona, lehenengo galdutxo irulo pelota, baina gero ondo, ondo. Eskumiakin hitzu pare bat tanto eta konfizantza askokin. Ara! Zabalera joan da pilota hau eta usainik ere ez diote hartu. Barkamena eskatzen hor batari eta besteari. Nikolas Etxeto ezker hor maio du. Pika ibete. Eta hori da, pika ibete. Eta nora joan den. Hor, erabat lekuz kanpo geratu dira gorriak. Hortxe guzu, ukitu bakarrik egin du, baina Barruz jundan bezala, zarara behuleik. Baita. Hor, kontroli gabeko pilotaka da geratzen da, eta batzuetan aldeko, besteetan kontrako. Eta aktibitatea hainbat espezialitatetan esan dugu, eta zorionez orain aspalditxo honetan ez genero bakarrean ere, atzo eskuzko partidak izan genituen emakume Mastercard txapelketan, eta zesta puntan lehentxeago agurtu ahal izan dugu zure auzo herriko pilotari hoi bat, Josu Mugartegi Atain pilotari bikaina izanikoa. Eta alaxe zen pilotari bikaina, gustagarria. Eta alabak atzo txapela irabazi zuela esan digu. Berriatuko txapelketan. Erika Mugartegik eta Araile Jardik 25, biak Markina Semingoak, Iar Tarakistain eta Naia Kalbo Berriatuarrek 22. Eta, hor ere transmisioak funtzionatzen du, zuk ere semea pilotari duzu, Josuk alaba. Eta semea bai, Eta semea, eta jotzailea. Jotzailea oso pilotarixe, eta futuro itzeleko mutile eduke, bai. Askok aipatu diate, arekin itxaropen handia daukatela. Bai. Ia eta peño suerte hobi ukitzen nahi mitzet. Bai. Arke ez zuen batere suerterik izan. Afizionatuetan konparekin munduko txapeldun izan zen Kuban, Habanako Palacio de los Gritos famatu hartan, famatu eta luze hartan, hau luzea dela, 57 metro, ark 64 ala 6. 64 uste dut. Edo, ez dakit, oin ez dakit, duda dukat. Gujo lastu gendun, Mexikon, DF-en, 67 Ark 67. Gero beste urtitan hori zan, 82 munduko txapelketa jokatu, afizionatuetako txapelketa jokatu denin. Gero, 81-amaikatik 14 jokatu nebanin, ja 62 metro nebanin. Unpagoran ongi Etxeto.
Txuge, torri! Hain! Goiko. Aire! Buska, Iñaki, buska! Bila joateko esan dio. Sartu da Goiko. Karrura ongi. Olaran. Eta tanto. Aurretik ere jendearen marmarra eragin du. Eta azkenean tantoa gorri. Ez dakit, kejasan bire izenetean edo, Olaran. Bote bire atrapa gote da ben, portada. Ja, hemen ikusiko dugu ba. Neuri, lehen bizikoan iruditu zait. Hala izango zen, ez? Ez dakit ba, Nik hala ikusten dut. Bai, Nik lehen bizikoan ikusten dut. Bai. Ez dakit, zer esan. Ez dakit zer esan. Ba, nik uste baietz, Baietzuan geratu naiz, baina azken errepikaten horrek zalantza izpi bat utzi dit. Ba, esaten hasi gara eta afizionatu mailan munduko txapeldun izan. Aurkariak zein izan zituzten ba, iparraldekoa, Gintxauspe eta atzelari ez dakit zein zen. Eta gero, profesionaletara pasatu eta maila ikaragarria zeukan atainek, gainera gustagarria zen benetan, baina lesioekin eta batere suerterik ez zuen izan, eta... Danian alkarrekin jolastu den duen, Mexikotik buelta honitzenik gero Danian, eta, hauen kuadro bat, Feliz da, sagero batzu, baina zelako kinielak, zelako festivalak urtete ben, ikaragarri, Xavier. Espektakulo dutze zen, Feliz da atain ekustie alkarren kontra, espektakulo dutze. 6 mino zein handize bebize. Eta hori xe, aitak ez zuen suerte handirik izan, baina semeak izango aldu. Hori da. Iñaki, geuri, Ero mutilebe gorputze itzela duke eta postura eta dana. Geuri, Iñaki, etorkizun oso hona duke. 3 eta 2. Urdinak aurretik. Sakea motz ateratakoa. Garaiz iritsi da Aimar. Eta astindu gero. Aire, Aimar. Venga, orlándigo. Aire. Corri. Venga. Solta, Barru. Aire. Ongi Olaran moztu. Sartu Iñakik ere. Pilota zailak sartu dituzte biek. Eskumaz, bederatzitik Goiko. Ormabikoa, ez da zabaleratu. Goikok txokora. Ongi Olaran, Goikok ere ez du horra asmatu. Aimar. Aimar. Zartu. Azte rebotatu. Hartu! Ondo! Hartu, ongi Aimar. Zabalera! Eta oraingoan bai! Oraingoan ausartu da eta asmatu du Jan Olaranek. Partidu aurra neba da bata, Xavier horrek aukerok aprobetxo den bitxu. Eta gainera ikusita Aimar zelan responditzen dauen, intenta guinen bidau, rematien tantu geitzi. Aire, Xino! Aire, Iñaki! Aire, Eta pasatutako pilota zuen. Atzera Iñaki. Laisse dedans! Pasa! Aimar bien tartera. Eutsi Olaranek eta atzeratu errebotea Goikorentzat. Perdona. Eta errepikarazi egin dute, berriz. Ongi eman ala. Bai. Ez dut ez dago intentu ipeine atrapatzeko eta...
El Palacio de los Gritos. Habana, Kubako hiriburuaren bihotzean dagoen pilotalekua, 74 metrokoa bai. 1900 eta batean inauguratu. Egon nintzen, Xavier, baina ez goratzen zemat urte, Pamplonako mundiala noz izen ziren. 2002an. Ordutxe urtin egon nintzen, Federazion Internazionalak usten biakie, eta hon nintzen, aste bete, hango pilotarizekin entrenamentu batzuk egiten da. Eta eru hostien ikustea Palacio de los Gritos. Eta boseoko rini hauen erdi zen, kantxa erdi zen, baina atentzio dituzten eskerparetak zelako zuzena eta zelako edarra hauen. Increíble. Benetan, ikaragarri, Xavier. Zelako zuzena eta, ondo egina. Ondo oso. Ondo eraikia. Bai. Eta egunen baten izango zana, espetakularra izango zana, kantxa. Dudarik ez, eta Palacio de los Gritos izen hori noski, artekarien oiuen ondorioz jarri zioten izen hori. Eta armaiak eta hauken, gara, orain honetan, Olararen Ormabikoa ez da berak nahi beste zabaleratu. Goikok errebesez hartu du, salduta geratu da Paueko aurrelaria, eta ez du barkatu Zumaiarra, 3-4. Dinamika kamisa dabe, bintzet, lehenengo partidutik, frantzesak. Beste erabatere jokatzen ari dira, bai. Hortxe guzue. Ze impresinio itxin da ben, hortik publiko hola negusti, Olatua bezala, Bai, karagarri. Goikoetxeak pilot aldatu nahi du. Begira. Adin guztietako jendea. Aurrak, gazteak, helduak, zaharragoak. Zesta puntaren ikuskizunaz gotzatzera Euskal Herriko hainbat eta hainbat lekutatik etorriak. Final handia, igande eguerdian izango da, 12:12etan, eta noski Euskal Telebistak emango du. Zuzenean ikusi ahal izango duzu igandeko finala, eta final handia izango da, hau edozeinek irabazten duela ere. Zain daude, Erkiaga eta Zabala. Bitik bi irabazi zituzten Ligaskan eta final erdian ere nagusitu egin ziren. Eta Olaranek eta Etxetok irabazten baldin badute finala handia izango da, eta Goikok eta Aimarrek irabazten baldin badute finala handia bakarrik ez, gainera morbo ikaragarrikoa izango da. Aurreko kuadroetako porrokaren ondorioz. Ormabikoa rapatu Goiko, moztu eta tanto. Pentsatzen ari nintzen, atzean eukean tantoa. Biak aurre samarrean baitzauden, Etxeto bera ere dezente aurreratuta zegoen. Baina moztu egin du, eta txaparen gainean eta sekulako efektuarekin joan da, eta bertan egon da ere zaila zen hori sartzea. Begira, hemen Olaran egoso behartuta sartu du, oso saietxetik jo du Ormabikoa, ez da berak nahi beste zabaleratu. Eta Goikoetxeak moztu eta tanto. Launa, bigarren joko honetan. Bat eta gutxi irabazten hasi dira urdinak, bana, 2 eta 1 urdin, pina, 4 eta 2 urdin, une honetan. Launa berdin, Goiko. Zema jendek, Javier komenta usten, legon aritzek emoan espektakulu, Aritzerkiaga. Aritzerkiaga, bai. Arga errebesez egin zituenak ikaragarria izan da. Da gustatzen da asko, ze hain garbi jokatzen dau, moten dau, ez dakit nola, estilista moten dau, jota hain elegante eta hain erreze itxitu gauzak. Alengo fijau nintzen, errebote batzuk, Xavier, geratu jako zenak, 10 kuadrun eta
beroa makurtu bibanak, zelan gerrize, zelako edarto eta garbi sartze duten. Jogo zituen errebotea zo batzuk ikaragarri. Ikuskizun handiak eman ditu ispartertarrak bai. Erreboterako utzi behar, Olaran Goiko. Mabikoa ikuskar. Aze gatza eman du. Errepikapenean ikusiko dugu berriz, baina erreparai ez zaiozue. Zer nolako jagia egin duen pilotak, begira. Zer nolako botea egin duen eman dion gatzarekin. Hor, ez du ukitu. Hemen ikusiko dugu, Olaranek ezin kendu. Eta zer nolako botea egin duen pilota horrek. Goikoetxeak eman dion zibarekin. Eta orain erremate gehiago ikusten ari gara bigarren joko honetan. Olaranek post egin eta bi galdu, Goikok 10 egin eta 3 galdu. Televisión. Dartu, Iman. Arki Aimar. Olaran. Eutzio, venga. Si no, a toa. Venga, Imarrón. Arki. Aire, avanza. Aire. Venga, aquí. Aire, si no. Sartu egin da etxeto. Eskuma zamarterditik, Aimar. Olaran. Erra doi hori. Errebotea oso ona, asko behartu du etxeto. Sartua Estarrak. Behartu Aimar. Jan. Barrura. Zindia. Ondo! Erdi Aimar! Geiki handia egin dio pilotak, baina... Sartu! Bikain berriatu barra. Goikoren aukera! Ondo! Txapaineko bikaina oso ongi Olaran! Erra tantu, Bai, benetakoa. Ia azken hona duken. Ea, azken hona ematen dioten. Aimar! Hor... Goikoetxeak ez du pentsatu pilota horrek buruz gain pasa zezakeenik Aimar, eta orain Aimarrek esan dio nire errua izan du Goiko. Nia nekearena ere, bai? Bai, sartzeko modu neuki dugu Iñaki, berak. Nik uste dut pentsau esen balaue Aimar ezauela kolondo kolokaute, sartzeko modu neuki dugu. Neuk ere alaxe pentsatzen dut, baina Aimarrek tanto gogorra jokatu dute, beste 26 pilotak da, 300 eta 400 jada. Eta nekearena izan dela iruditzen zait. Atzera Goikok! Janpora! Aurkariak pasatu ditu, baina gehiegi zabaleratutako pilota izan da, 7 eta 5 joko hau nahita ez irabazi beharra daukate Olaranek eta Etxetok. Konzentrazio gorenez jokatzen ari dira, Olaranen sakea, hoi bezala, erdi lasterka, presaka. Dagoen gainera kantaut ikuste bestiek, bizkorra hondinek. Barrura. Pilota zaila sartu du Goikok zabalera. Hor da Olaran atzeratu. Eta kantoa urdin. Horreztu asmatu Goikoetxeak. Eta gero Olaranek atzeratu. Bata pasa eta bestearentzat heltzeko ezinezko. 8 eta 5. Begira. Sartu duenean dena alde zuen. Eta orain bai, orain atxeden aldia badagokie. 8. kintzera iritsi baitira. Eta batez ere Aimarrek saiatu beharko du auspoa berritzen. Bai, paliza erundu bai.
Baitxe Iñakipe, errebote asko hor, erutxu esforzo handixe itxekuek, gizon handixe da eta indarrazko duke eta libratu itxu, baina beratzea Marko Adron eskubiakin pelota mordu errebote ditxu. Eta Olatz Foruriak beste protagonistaren bat badu ondoan, aurrera Olatz. Bai, Xabier, normalean ohituta nago hemen ondoan gizonezkoak izaten, baina emakumeok ere ari gara bidea egiten, emakumeak ere ari dira bidea egiten, eta gaurkoan munduko txapeldun bat dut hemen nire ondoan, Eneritz Lizardi, puntista da bera ere, Gabon Eneritz. Gabon, Olatz, bai. Bueno, zuek ere izan zenuten hemen Gernikan debuta egiteko aukera, nola gogoratzen duzu egun hori? Bai ez, egun oso politxi izan zen emakumean eskapuntantzat, egiz esan frontoia bete ginun partido estelar baten aurretik eta rekuerdo oso politxak egun horretatik egiz esan. Ordutik ere jardun zareta hainbat txapelketa egin dituzue indarra hartzen ari da ezta? Bai ez, egunetik egunea ikusten da neska geixo animatzen dozela eta bultzada handixe da gau atzetik eta hortan garratxukeu ez, egunetik eguneako lanaen eta bere esfortzu hori rekonozimendu eukitzeko. Eta azken aian Eneritz, imaginatzen duzu emakumentzako jaiala egun tertzoriz txapelketa? Imaginazioa dana libre ez, egun baten ikuste alko dara lortu, bauzuak ematen mego aurrea, egun baten gustauko zaten eska batzuk horri ikustia, baina bueno, nik neoken get lana beste batzuk horreoteko, eta saioko bai egun baten hori lortzen. Eskerrik asko Eneritze ala den jarraitu bidea egiten. Bai, zebe. Eneritz Lizardi txapeldun handia, gaur Armailetan gozatzen, eta hemen padoaz, 9-5, orain sare luzeegia Olaranek, eta aurrekoa eskuan izan du Aimarrek, baina utxe egin du, eta bigarren jokoa gogorra itzen dago, Aimarren dago. Alaxe iruditzen zait, oso gogorra doala. Aira albozu. Atzelari bizkaitarraren zat, ongi gurutzatutako sakea. Aire, zida! Proceso! Les dedans, tranquille, dedans. Eutzi hor, venga. Aire, Dusan! Pumpagoran ezin. Eraman Olaranek. Venga, Aimar, eutzi. Aire! Bini Iñaki. Vale, Ari ondo, venga. Errebotea goikoren zat. Arru. Zino. Tara plaz, jankin, tara plaz. Behartu du, baina eutxi etxetok. Aimar. No aire, zino. No. Tuta. Eskaba pasatutako pilota, baina eraman eta ezker horban sartu gainera. Zabatu leza. Eraman eta baztertu egin du pilota hori, 10-5. Eta pilotarien arteko komunikazioa aparta. Tantoa jokatzen aritu diren bitartean eta ondoren. Zail jarri zaie bigarren joko hau gorriei. Aire! Sartzerik ez goiko. Aire! Erra, pelotaka da. Eta sartu. Eta eraman bai, baina kanporaia lekurik gabe ere geratu da. 6 eta 10. Neko indau pelota sartzen, Bai, asko, eta Talo zaparra da honek ere hori aitortu nahi zuen. Alde batetik pilota hain jarri duenaren meritua ere bai. Eta bestetik, gero, besoa luzatu duenean saskiaz errebotea jo du. Hor. Garbixia zinlik egota, Jundik inora, bez. Aimar. Gora! Ezker Orman gora alde egin dio. Aimarri 11 eta 6, 5 tantoz aurretik segitzen dute. Hortxe duzue, sarera joan da. Nahi gauze, Luzei. Zenbadoiez, ebe? Zenbadoiez.
Galdetu du. Eta hirugarrena izango zuen. Beste bi geratuko litzaizkioke beraz. Aimar, Aimarrez, Goiko, errebesez, atzera. Eta, ian geratu da, asko baino gehiago egin du eta alere ez da asko izan. Errebesez, atzera. Errebesez jotako agor erori egiten dira. Alere, lehen da biziko pumpan sartu du Saskia Nikolase, begira, Bai, ondo, lehenengo nesena. Arritzeko izan da. Eta gero, bai, bera ere azkar asko zutitu. Begira. Arrigarria izan da benetan. Izerdi arrasko bat geratu da horkantxan. Pasatzera irten den mutikoaren zatere txaloak. Zazpi eta maika. Va, oye, Iñaki, venga, va, oye. Bati gurutzatua. Darte, Mar. Ixo, venga, Maruti. Hor, Iñaki, hor. Darrean, eutxi etxeko. Sartu! Sartu agindu dio Iñaki Aimarri, baina ezker horman baitzen hau ere, eta pilota asko ari dira. Nik usteot, bai, asko eta ondo ipini dago, baina usteot ostabe hau errebote hartzeko pilota zala, Ja, bera ere nekatute, ongo da? Bai, dudei pebez. Topa hotxe, venga, topa hotxe! Hortxe duzu, bai, hori luzi zengo zen. Bai. Ies egiten ere lanak izan ditu hor. Aire! Ustainak! Aire! Sartu! Goiko barrura egin dio pilota horrek eta ezin, eta badoakie bigarren jokoa gorriei. 13 eta 7. Fizikamente Xavier hobeto ikusten dio, momentu honetan. Bai. Auspoz ikusten da. Askoz ere freskoago daudela. Aimar. Garra. Xok. Bigarren joko honetan galdutako pilotarik ez du etxeto. Olaraneak barrura. Bote handi egin erazi. Ongi Aimar. A toi. Atzera. Zeu. Darri zen hor. A toi. Sartu. Aire, Ongi etxeto. Sartu, Aimar. Eskumaz berriatu gara. A toi, passe le milieu fond. Unpagoran ongi. Reutzi. Je suis. Corri! Aimar, sartu! Je suis encore. Ongi Aimar. Gora. Goian izan da. Larri baina goian izan da. Etxetoren azken pilotaka dau, esan berria du. Bigarren joko honetan galdutakorik etzuela, hori galdua izan da bai. 8 eta 13. Ez dute dena hirugarrenean jokatu nahi. Goikok eta Aimarrek. Luzegi. Vale. Venga, beste baina, venga, oiza. Goikoren sakea. On les fait ceux-là, On patiente. Bien, on joue bien. Cherche, sinon. Sartu egin da Olaran. Venga. Aire.
Opa, Iñaki. Sartu, Bixo, zau. Atoa, Chino. Libre. Sale. Venga. Errebotea, Motxamar, jaso besterik ez. Tu peux, vas-y, Olaran seitik, eskumaz. Erra! Tantoa egin duen, ikaragarria. Luzaroan batere arriskatu gabe ari izan da. Baina bigarren joko honetan bere izaera eta bere doainak erakusten ari da Olaran eta azkenen honetan arriskatu du, zer nolako errematea egin duen. Zabalera zuzenean, txaparen gainean, ze abiadurarekin gainera, ikusgarria izan da. Berriz ere presaka atera usakea. Chino! Ucho! Ongi Etxeto. Aire! Ontxe, gari! Dios, sale! Hostia. Hau, Iñaki. Chino! Pasatutako pilota. Te va. Hartu, Imar. Venga! Arrura. Aire, lasai. Chino! Toa! Erreboterako utzi dute. Olaran. Nondo! Mucho! Azte, pilota sartu du. Ikaragarri zaila. Erreboteko zuluan jarri gainera, eraman Etxeto. Aimar. Atzera. Jaso Etxeto. Libre, man. Atoa! Olaran egatzera. Aimarrek bera erreboteatu. Olaran. Atzera eta txutxa. 15-8. Bigarren joko honetan gehiago izan dira. Askoz gehiago izan dira Olaran eta Etxeto eta orain pixka bat preskatzen saiatu beharra daukate Goikok eta Aimarrek. Erregai gutxiagorekin ikusten ditut biak ere. Bai, batez bega Iñaki gainera, Aimar hori tanto honetan be asko ibili da, baina Iñaki aire juteko berak sartzeko moduko pelotak ez da abiatu egin pelotean bile eta hori nauteko fresko ez dauen seinalie. Eta aldageletarako korridore horretan zer ikus daiteke lankideok berriz ere bere prestatzailearen aholkuak entzuten ari da. Olaran barrurantzagoaz note dira Goiko eta Aimar nik uste. Hortxe dira. Hortxe daude luzaketak egiten berriatuko atzelaria. Aimar paliza itzela hartzen dago, Bai, pilotakadak ere beste inor baino gehiago eta partida oso gogorra doa Bizkaitarrarentzat. Eta elkarrizketa seteragoaz, oraintxe irtengo da Iñaki, baina elkarrizketa seteragoaz, Olatz, Bai. nor duzu ondoan? Ondoan daukat Jaialai Winter Series honetako lehenengo finalistetako bat, berak pasa zituen urduritasuna joan den astean, gaur lasaiago Aritz Orkiaga, Gabon. Apa, Gabon. Bueno, emozioa pasada baretu da edo oraindik pozik jarraitzen duzu. Ja pasau da, oin partidaz disfrutetan, bai aurrengo domekan, noren kontra jolasten dugun ikusteko. Hemen ari zara aurkariak ikusten euren teknikak aztertzen, joan den astean esan zen igun nahiago zenuela Goiko eta Aimarren aurka finala jokatu ez dakit mantentzen duzun. Bai, azkenin Iñakiaz da harreman asko dukot, entrenamentu epe alkarrera zeitzen dugu sarritzen, eta finalin galtzen badu, noren kontra galdun nahi badu, Iñakik irabaztia. Nahia gauza bada, beste bat zer gertatuko den partida nola ikusten duzu? Ondo hasidiz, Iñakita, urdinek igulez dago min askoriken lehenkoko setien eta Aimar eta lasai jolasten ibilidiz, eta oin Olaran eta pixka jokun hasidiz,
Bueno, irugarren nipetze dut Iñaki atzeratuko dela, berak irungo dago joku eta nipetze dut gorrexek irabaziko da. Oso ondo, hasi zara dagoeneko urduritzen finalerako. Ez, da higu azkenengo urduetan urdurituko gara, baina momentuz ondo. Oso ondo, eskerrik asko Aritz, gozatu partidaz eta igandera arte, ondo segi. Eskerrik asko. Aritz Erkiaga Ispasterko pilotari ikusgarria. Gozatu ederrak eman dizkigu. Neguko txapelketa honetan jokatu dituen aurreko 3 partidetan. Domekan hemen izango da. Zabalarekin batera aurkariak ikusiko dugu ba. Aimar. Errebesez, 11 denetik. Hori tanto bakoitzak. Balio handiagoa dauka. Bostera da hirugarren joko hau. Goiko. A toi! Vas tranquille. Ahora nongi olaran. Sinon! Fini, Iñaki! Fini, Sale, Aldo! Ale! Goiko, bederatzi terditik. Aire! Sinon! Lepe da Argos! Lanzaior! Barrura olaranek. Ultimar, venga, Auche! Aire! Fini, Ongi, etxeko. Corre! Jo, aire! Hauek ez dira lehen egunekoak. Lehen egunean oso itxura eskasa eman zuten. Gaur beste maila batean dihardute. Bigarren jokoan eta hirugarren honetan. Bereziki. Iñakiren errebotea, Olaranen aukera. Moztu, Ordainar, pikaino utzi dio. Eta ongi atzeratu, ietxetu ere. Haze tantoa. Iñaki, Unpalaster sartu, txapagan. Ongi Olaran! Zer dau? Zer dau? Barrura Iñaki, bote handi egin erazi eta tanto. Ikuskarria izan da hirugarren jokoaren hasiera hau. Goiko etxearen txapaganekoa. Zoragarria izan da. Zoragarria izan da eta abiadurarekin, gainera txaparen gainean abiadurarekin gurutzatua. Dana. Eta Olaranek erantzun egin dio, baina ondoren beira hause da txapagainekoa. Ikaragarria, hori da txapagaina hori. Ezker horman sartzerako eraman Olaranek eta gero zer egin duen Goikok. Errebesez. Hementxe ikusiko dugu. Barrura, bote handi egin erazi eta pasa. Ate eta huts gorri! Iñakik gitzitzen reboteten dago kostauakin, baina oso rebote hona dauke. Gitzua horrek, hor kantxa erditzen da hor aurriek, gitzua aprobetxo bilaukez. Zetaino ondiz itzen daute. Jarri, Erbitxuke! Jarri, kartu! Iok! Ondo! Ui, Fini! Zaiti zulua! Atzera etxetok. Venga, Aimar! Cherche, aide! Aide! Olaran! Azpitik atzera, leku txarrera. Oso leku txarrera, suerte puska batekin. Baina tanto urdin, bana! Emozio ditzela dukau, Xavier? Emozioa eta... Eta jokua bai, Presioa ikaragarria eta bai, jokoa ere bai. Partida gorra jokatzen ari dira oso, laster bosteun pilotaka da. Olaran. Sinon! Harri! Ai! Venga! Goiko. Bote handi egin erazi eta tanto. Ikaino Iñaki eta joko honetan egin dituen bitantoak. Bata errebesez eta errebotean, azken hau berriz eskumaz, baina bietan ere bote handi egin erazi eta etxeto behartu. Bai, ezke hori da enbida, bena, bestelan, hor hartute altura honetan partiduen atzera botatzen badau, errez ez hartuko dago, eta hor, ariago enbida dago. Ongi gurutzatua. Peloti da gainera darra, gotxi bera jokatzeko.
Elkarri oso aukera gutxi, eman diote sakeetara sartzeko. Bai, ez dira sartzailea eurepe, Beraiek ez dira sartzaile handiak, baina gero 10 eta laurdenetik ateratzeak ere, aurreragotik ateratzeak ere laguntzen du, eta Barrura Goikok, Etxeto. Hau bainak ibeste barrure! No, edarra. Eutsi Etxeto. Harri, sartu! Horrakak! Goiko! Zapainekoa! Buskarria! Hori da gatza hori. Hori da gatza eta hori da jendearen sua. Baize, bastante atzetik izen da, Xavier, ez dauke, bitxu, ize, 6 kuadro terretik jodau, Ze velozia emotzen, Ikaragarria izan da. Eta hirugarren jokoan, hirugarren saltoak ematen du. Atxeen alditxo egiteko aukera. Eta Iñaki joko bikaina jokatzen ari da. Guk beraienak ez ezik, beraiek gureak entzuko balituzte bezala zer esan duzuen, nekatuta nagoela, ara? Bai, baina irudipen hori motezen dau, aurreko serien, tanto bat obitzen hori motezen dau. Baina mutile preparaute da topera, eta rekuperazioe, ja edadin aurra junarren, rekupera ondo, eta gero ala, horre txapa gainean hain ondo neurtuta ere, ematen dionik eman gabe, elitzateke gainerak gorra izango, ematen dion abiaduragatik, indarragatik da. Batez, portada, uin azkenengo tanto, abiadura etxi sartu hotzen. 3 eta 1! Hau baiaki, venga, horitzaki, venga! Zenbat gozatzen ari garen aurtengo neguko txapelketa honetan. Zeu! Bai, ia jarraipena duko ez. Olaran hor sartu da atzera! Aimarrek jaso! Beste bat jo behar Olaranek, errebesez jarri da. Txokora, hortxe da Aimar. Eskumaz atzeratu. Eutsi Etxeto. Horraka, venga! Goiko. Eutsi! Atoa! Xavier, hau izen da, errebote, bikaina. Baina bikaina, Indarra hundian eta gainera non jarri duen. Da goiti bera, eskerparetin sartu dago. Errebote, zoragarriz izen dauz. Eta bi errebote atzailerik onenak izango dira, bata errebese, Zerkiaga eta Goiko eskumaz. Bai. Betxu, Goitik. Eta betxu nun ipirina bene, eskerparetin, Pilotazaleak 1600 lagun zutik. Geuk ere beharko zutitu zerbait ikusiko badugu. Ongi gurutzatutako sakea azkenengo hori, Goikoren azkena. Venga, Imarror! Venga! Ui, Txino! Eskatu eta eutsi. Eta ongi atzeratu Etxetok eta Aimarrek ezin. Saskian botea egin dio pilota horrek. 2 eta 4, ez da amaitu hau oraindik. Larrizen Etxeto baina eraman eta oraindik ere irribarretsu jarraitzen dute. Horrek asko balio du, Lauta bi galtzen bostea eta hori irrifar hori asko balio du, Hau bizializatea ere ondia baita. Bai, benetan. C'est bien buté. Aimar. Txino! Topau, Iñaki, topau! Nitu da hori! Larri da. Ia pasatu du Goiko. Azpitik eskumaz. Moztu, indarra hundian, eutsi Etxetok. Haupa! Haide! Ongi Olaran. Sartu! Ondo Aimar. Bikaina Aimar. Olaran, moztu, luze, hor da Aimar. Eutsi. Erreboterako utzi dute Olaran. Eta ezin. Eta hor
Ez du pilota hori errebotea zerik izan. Paueko aurrelariak, baina Nikolas Etxetok partidaren aurretik erakutsi dizkizu egun irudi haietan, Lapurdiko itsasbazterrean grabatutako haietan esan digu ongi jokatu nahi dugu behintzat. Galdu behar badugu ere, sentsazio honekin gera gaitezela. Lehen da biziko partidan galdu egin zuten, itxura oso eskasa eman zuten, gaur galdu egin dute, baina 1006 lagunzutik. Bai, gaur egiz esan, pozik juteko mogun dauz etxera. Eta Xavier, lehen egon geha, Iñaki oso kantzautu ikuste dule. Da azkenin, betxu, Olara nik uste gemelu iotzala eta ezin izen dago rematletako. Zelan nik gauzak, zelako, takitzen nola esan. Eta azken boladan askotan ikusten ari gara hori, lehengoan Bilbon ikusi genuen 1294 pilotakako partida jokatu zuten, eta ikusi egin dituen Zabala eta Oier Etxebarria eta Arranpekin eta arazo muskularri karagarriekin. Lehengo larun batean Herenegun Julen Martika ere alatxo ikusi genuen Labriten, eta gaur herriz gorriak larrien zebiltzala uste genuen, eta hor azkenean, begira. Izen da gemeluk igonda, gemeluk igonda. Eta jakina, hor hanka horrela daukazula, ez daukazu indarrik egiterik ere, eta... 5 eta 2, beraz, maila handikoa ez ezik, morbo handikoa ere izango dugu, igande eguerdiko finala. Alde batetik, Goiko eta Aimar. Bestetik, Erkiaga eta Zabala bi atzelari bikainekin, eta aurreko kuadroetan egungo izar nagusiak. Eta ikustekoa izango denez. Erkiaga Iñakiren kontra jokatu nahi zuen, galdu behar badu haren kontra galdu nahi dut, baina norbait irabaztekotan ere, Iñakiri irabazita, Gernika lertzear dela, ura ere historikoa litzateke, eta ederra izango da. Hortxe doa, zigogailuan gora, elkarrizketa seteran, irabazleak, denak irribarretxu, denak. Hori da, politxe, Xavier. Irabazleak, altzaileak, eunka eta eunka zale ona etorrietako zatu ederra hartuta irribarretxu etxerantz doazenak, benetan gozagarria izan da gaurko hau ere. Eta hortxe dituzue. Goiko solairuan dagoeneko Iñaki Osa Goiko etxea. Eta Aimar Aldazabal Erkiaga agurtu dute bidean igandera arte. Igandean ez da berriketarik izango. Partida hasi aurretik izango da. Kontutxoren bat eta adar jotzeren bat, baina handik aurrera ez da errukirik izango. Eta gustura nekatuta leher eginda, baina pozik Iñaki eta Aimar. Bai. Bai, Xavier, eta ez da gutxiagorako, finalerako sailkatu dira euren helburua lortu dute, eta nola ez dira pozik egongo Iñaki eta Aimar, zorionak. Eskerrik asko. Iñaki esan zen igun, guztiaren bila zatu zela, eta ez dago hitzik. Bai, hori da, ez, hasieratik objektiboa da finala heltzea, eta bueno, suerte pixka bado, berre txapela jantzitzeko aukera honez. Aimar, beti esaten diogu Iñakiri, urte aurrera egin ala, berare hobetu dela, baina zuk ere ia 40 urte dauzkazu eta gaur eman duzun maila. Bueno, maila edo, izan kantzauina asko gainera. Baina, bueno, lehenengo zetin guztore binina, bigarren oso kantzaute, ja, bizkat neuri atakauztio bastante eta kantzauina, da hirugarren zeterako rekuperauna eta ondo, ez? Baina, bueno, preparatu itxega eta eutzitzagu partiduai. Iñaki, beste behin ere erakutsi duzu zergaitik zaren onena, edo onenetarikoa behintzat hori da hori tantoak bukatzea. Bueno, nik usten dut hori da gure lana, ez? Azkenian preparatzea, primeran etortzia partida jokatzea, alde maileko onena ematia, eta batzutan gauza galdeatatzea, bestetan kontra, baina azken aldian oso gustora nahon ematen izen mailakin. Argi dago partidan maila hona emateko, batzekoak ere dominatu berdula, eta oso gustora Aimarrek eman du mailakin bai. Aimar, zuk jakin duzu, zuk argatza izango zela helburua, hor faktore psikologikoak zenbaterainoko eragina izan du? Bai, bigarren zetin bizkat hundidu mogu, nina kantzaute sentitzen itzen, eta
ikustena neuri ataketan dauzela eta Iñaki jokoz kanpo dauela, da bakatx ikusi hozeta, ez? Baina, bueno, holan junda, gero ja hirugarrenin pixkan deue biztu ina, eta gustora amaitxu azken izeta, da posik irabazitxe. Iñaki, ostegunean komentatzen zenidan, Gernika plaza berezia zuretzat eta beste final bat hemen jokatzeko aukera izango duzu. Oso posik, ez? Frontoi bada, nire kualitatetako oso frontoi egokia dana. Oso posik nago txapelketa guztiakin, ez? Gernikako torneo guztian, ez? Ikusten den jendia, girua, eta nik usten dut bai jende ikusliak eta baita guk ere asko gozatzen deula jokatzen eta baiek ikusten. Orain bioi luzatzen dizuet galdera hau, Erkeaga eta Zabala igande horretako finalean, zer espero behar dugu? Espero partido gogor bat, Zabala niri domina bingo nahitxu, pelotari fuerti aleko eta hori, baina guk alegin du bigu bixon hartin, aritz jokuen ezartzie, eta eurek alrebez, alegin duko die, goiko jokuen ezartzen ez, da ni pestot atzien ongo alagaku domekan. Iñaki? Bueno, ni lehenik eta behin, oso gustora ez, finalien egotiakin. Aki esan ez da erraz izaten final eta heltzia. Nik usten dut guain arte eukideun presioakin, jokatzeko partida guztietan disfrutatzera etorri eta txapelan bila. Zaiatuko gure maila ikonen ematen da haber gauza gure aldatatzen dira. Txapelaren bila, Aimar? Hori dudari, behin hona arte heldute, txapelan bi, ez? Eure partio hona emiko da gure irabazteko eta gupe bai eure irabazteko. Espero partio poli bat izeti, jente pillo bat etorriko da eta azken baten 6 puntik irabaziko dugu, ezta? Bai, hola izango da. Eskerrik asko bikote zoriona berriz ere, deskantzatu eta igandan ikusiko gara. Ondo izan. Eskerrik asko. Partida erra ikusi dugu eta jendea unkitu da, epaileetako batek ere. Bai, alan etorri da Xeber, bai. Oso, eske partido da izan da Xabiar, emozio onda, eta nik usteo geratzen dela final haundi bat. Izar bisek emondabe espetakulo itzela. Eta euren zageruek, de postin edo esaten dana, iztineke, estelaristak edo iztineke figurak, oso maila ona emondabe biek. Eta nik usteo geratzen dela final bat oso irekixe eta oso espetakularra. Halaxe izango da bai, ikusmin haundikoa eta ikustekoa izango da eta zuzenean ikusi ahal izango duzue Domeka Eguerdian eta Nikola. Beno, pena izango du, baina jostari eta irribarretsu segitzen du. Aurrera, Olahatz. Bai, segundotxo bat, Xabier, oraindik toki hartzen ari dira. Nahi baldin baduzu, Olatz ongi iruditzen baldin bazaizu, eta gure lankidei ongi iruditzen baldin bazai, estatistikak errepasatuko ditugu aurrez. Primera. Zuei denbora pixka bat emateko. Eta bakoitzaren lana datutan xeatzeko. Goikoetxeak 15 egin eta 4 galdu, Olaranek 11 egin eta 2 galdu. Aimarrek 5 egin eta 6 galdu, Etxetok 6 egin eta 6 galdu, baina galdutakoetan oso behartutakoak ere izan dira batzuk. 528 pilotaka da, gehien Aimarrek 157. Goikoetxeak 118 tartean ziren Olaran eta Etxeto, ia kopuru berberarekin 3 aldea besterik ez. Ordu bete eta 26 minutu terdiko iraupena izan du partidak. Lehen da biziko jokoa garbi irabazi dute Gorriek, 15 eta 10, bigarrenak Ardia Urdinek 15 eta 8. Baina hirugarren honetan Goikok berriz ere esan digu denoi, iep. Hemen hauk, Goiko nauni gero. Bai, hori da, bai. Orain bai, Olatz. Orain bai, eta barregarra izan da gainera, hemen euren burua ikusten ari dira errepikapen horietan, eta euren akatsei barre egiten, eta euren tantonak txalotzen. Nico, Jan, Gabón, buenas noches. Gabón. Ha sido una pena, pero yo os quería felicitaciones por el partidazo que habéis hecho. Nico. Gracias. Sí, hemos hecho un buen partido, un poquito de fallas en el primer set, que me cuesta, el set. Y después volvemos, jugamos bien, mejor, ponemos la pelota al fondo. Al final se juega poco, pero gracias a todo el mundo. Fue un momento increíble para nosotros. Jan, vosotros dijisteis que los del primer día no erais vosotros. En los siguientes 2 partidos habéis demostrado estar aquí. Sí, hemos jugado mucho mejor. Peor hubiera difícil, tampoco, pero
Y no, pues lástima que no llegamos a ser el último tanto del último set, pero hemos dado una buena pelea. Hemos dado todo en el frontón con lo que teníamos y pues al final no está suficiente, pero pues quería que salimos la cabeza alta de Guernica y creo que podemos decirle. ¿Qué más? Podemos decir eso porque el público, como os ha aplaudido, ha sido espectacular. Sí, fue un momento un poquito increíble ver todo el mundo que se levanta. Nunca he visto eso y gracias a todo el mundo, a ETV y todo el mundo que han trabajado, a ustedes, porque fue un momento increíble. Es la sexta punta que ha ganado también. Ahí vamos a tener un ganador, pero es la sexta punta que sale más grande. Entonces es lo que importa. Y gracias a todos. Qué bonito, gracias a ti, Nico. Jan, en ese último tanto, no sé qué te ha pasado en la pierna, no sé si estás bien, estás dolorido. Sí, estoy bien, estaba muerto ya. ¿Estás viejo? Empiezo a ser viejo. No, la verdad el partido fue muy difícil. Hemos trabajado mucho en el segundo set, sobre todo para cansar a los demás y al final nos ha costado el último set y pues el último tanto fue el tanto de demasiado. ¿Tenéis algún favorito para esa gran final? No creo, es que una final siempre es 50-50, creo. Es que cada de ustedes tienen calidades diferentes. A ver quién juega más en equipo y quién hace menos fallas, pero va a estar un buen final y suerte a todos y sorionak a todos. Jan, ¿algún favorito? Pues sí, como lo he dicho, 50-50, pero pues Iñaki en las finales no se equivoca mucho y quizás la experiencia de él y Eimar, no comparado a Ritz, pero a Ion podría ser la diferencia. Pues yo sí tengo que meter un billete a Goico. Porque hemos perdido. Y hemos perdido contra Ritz. Hemos perdido contra el ganador. Contra los finalistas. Contra pues los hemos ganadores. perdido también contra Zavala, entonces bueno, estamos tranquilos. Habréis perdido contra los ganadores. Eso es. No está bueno, pero... Muy bien, chicos, pues ha sido un placer teneros aquí. Gracias por el espectáculo que habéis dado y hasta otras. Qué ricasco. A ti, muchas gracias a todos. Muchas gracias. Los de ITV todos. Gracias. Gracias, qué ricasco. Bi finalisten kontra jokatu dute txapelketa honetan, biak galdu dituzte, bi partidak, baina ezin dira konparatu inola ere. Orduan ez ziren Olaran eta Etxeto izan, gaur bai, gaur ikuskizuna eman dute eta galduta ere oso irribarretsu. Asko daukagu sentsazioa, une historiko bat bizi izaten ari galela, Ameriketan gertatuenaren ondoren hemen beste arnas bat eman behar zaiola zesta puntari, arnas berria behar duela, eta pilotariek ere sumatzen dute, eta berak esan duenik horrelakorik ez du sekula bizi izan. Hori da, eta pentsa honek iparraldien bizizetetxue udaran olako festival edarrak bai, baina olako ambienti eta hain kargaute eta gero ba agradezidu di, ikusten dabe zelako esforzu itxin dauen bai ETV-tik eta danetik, eta ba hori pilotarisek batzuk arrotu itxen di eta beste gauza batzuk eskatzen hasten di, honek agradezidu itxen dabe, eta nik uste gainera zesta puntak momentu honetan hori bidabela, gero mejoratzen bada eta beste situazio bat etortzen bada, ba egongo di exigentziak edo beste gauza batzuk itxiko. Baina momentu honetan, dano golatu igon bi hau eta pelota zesta punta epini bi hau merezi da bentokiz. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Laboral Kutxak emandako babesarekin eta Euskal Telebista egiten ari den ahaleginarekin eta pilotazaleek eman duten erantzunarekin benetan erra izaten ari da neguko txapelketa hau eta iganderako hitzordua finkatuta dago, baina datorren asteburua ikaragarria izango da. Lehendabizi ostiral gauean Azaungo auzo eta pilotalekuan izango duzue Binakako promozio txapelketako bigarren final erdiarekin eta gero gainera beste Binakako partida eder bat ere bai, bi azaundarrak bertan direlarik. Larun batean Labrit pilotalekuan izango gara, Irribarriak eta Rezustak jokatuko dute Elezkano eta Zabaletaren kontra, finalean sartzeko puntuaren bila, eta igandean berriz Eibarko Astelena pilotalekuan, Altuna eta Martija, Laso eta Imatzen aurka. Baina igande eguerdian, hementxe Gernikako Jaialai pilotalekuan, zesta puntako neguko txapelketaren final handia, Goiko eta Aimar, Erkiaga eta Zabalaren kontra. Eskerrik asko, Ricardo, pasa gabon. Eta eskerrik asko zuei pilota zaleoi, placer bauzue, ostiral arratsera arte.